euskeraz, kristomat gustatzen zait hitz egitea eta nire lagunekin aldudan guztian hitz egiten dut, porque en plan niretzako da oso garrantzitsua hizkuntza hau ez galtzea, asko maite dut holan. Normalean ikastolan hitz egiten dut euskaraz, normalean lagunekin eta familiarekin eren ez dakit euskera, lagunak baina normalean nola da habitualagoa erderaz hitz egiten dugu erderaz. Oso garrantzitsua ganetzat, euskera. Nik beti kaixo esatet, eta gero behaiek euskeraz hitz egite baiate nik euskera jarraitet, eta alare saiatzen naiz denekin euskera zuten. Nire euskarekiko harremana urteak pasala gero eta handiagoa da. Euskaldun berria izan da ere, aukera orain daukat bai lanean eta baita ere etxean euskaraz aritzeko. Etorkizuneko Gasteiz zoragarria izango da, zalantzarik gabe, hiri modernoa, hiri alaia, non ongizatea bermatzen den, non jendeak erabiliko duen euskera ere bere harremanetarako, eta baita ere hiri modernoa eta erakargarria ez. Nolabait agian nolako gazteen batera jotzetan edo batuketetan hitz egin dezakegu gazteoik eskatzen gaituzten gaien inguruan, nolabait adibidez joko aretoak edo etxebizitzaren salneurriak, alokairua,